Sarrera pixkat izan da arro esan bezan, esatu behar izan gara, horreko filatatik eta atzeraren bezan. Gero irtetzea momentuan, aldero esingo dugu. Gaztetatika, herritik kanpora, estrangeria aldean, kastabez denbora, herrialde guztietan, Tokionak badira, baina bihotzak dio, zoazen Euskal Herrira. Lur maitean den iztera, lanera garria, hemen gelditzen dira, herritik kanpora, estrangeria aldera, pasadez denbora, herrialde guztietan, Tokionak badira, baina bihotzak dio, zoazen Euskal Herrira. Gaztetatika, Montevideo, 1852ko 7. Nere bihotzeko Josemari, etxeak hartuta, munduko bazter hontatik eskribitzeko haintzen dipitiotzak. Edo beto esan da, ezin jamanezko bilotzeko min latzonek. Izanek, Euskal Herrian zaudenetik lurra jota dauna nime honi bainaiz. Madarikatu ditut 1000 aldiz azkeneko egunotan, zukin atarra mendu honik enula izango esantziatenaik. Nerri jalan, alegi matxe hartako jendiak, arrazoian jabeziara, alegia. Azkenean zuria eta zuria eitekotan zilara, eta ara, hemen txeutzinazu, behatzi umeren jabe. Hara nundira nike kantatuko nizuke guztu asko. Goizero gozia jota zutaz galdezka esnatu. Hairi zemanik ez detania. Gernikako argolaren lurraldian, eantzuten ditek malkotan urtu biharrian. Ta ume eder bat kantatutzen asten atzati. Hala,
goziak daude lastuko zaielakoan. Itxaso zo bat jarri gendun bidok, Euskal Lurretako gozia eta gure artean. Zara, azkenean miseri borrian olatuak guru baina rapatu. Lur lehor utan odia. Ne bizila itotzen ari delakoan hiltzen aizen ere pixka bat. Zune onduan ez zaudelako.